Kaixo lagunok, gaur Hondamindiak antzerkia ikusiko dugu. Ni handez nizitu antzerki honetan kontraria eta erregea izango naiz. Ni Martina naiz eta antzerki honetan soldadua eta polizia izango naiz. Ni hori naiz eta antzerki honetan soldadua eta polizia izango naiz. Nik unai naiz eta antzerki honetan lapurra izango naiz. Ni jo naiz eta antzerki honetan lapurra izango naiz. Bazen lapur beldurgarrienak Espainiara iritsi zirela. Espainiara iritsi gara eta erregeari korona lapurtuko dugu. Bazen gaztelura, zu aurretik eta ni atzetik. Eta gaztelura joan ziren. Zu, geni! Kaixo? Bai, lasai. Rentzegoaz. Bale, orain gaude, bale? Agur. Martina! Zer? Digute gaztelutik erregeari korona lapurtu diote eta orain gazteluan daude. Badela guazen. Garatzen gara zu eta nik. Hori bakarri geratzen gara. Irabazi dut! Bai! Eta erregea berreskuratu zuen bere korona.